Kaixo, Irune Ibarra naiz, zuen irakaslea ikasgai hontan, familia orientazioan, eta hezkuntza gida aurkeztuko dizuet jarraian. Ikasgai honen testuingurua ondokoa da. Gizarte hezkuntzako 6. moduloan kokatuta dago, eta modulo honen izenburua da gizarte eta hezkuntzako eskuhartzeak. Ikasgai honen konpetentziak hauexek dira. Batetik, familia orientazioaren kontzeptua ulertuko duzue, bestetik, egungo teoriek familiari buruz egiten dituzten ekarpenak kontuan hartuko dituzue, hirugarrenik, familia aniztasunarekiko jarrera ireki bat garatuko duzue, baita, edozein familia konbibentzietan oinarrizko prozesuak zein diren ulertuko dituzue, bestalde, familian ematen den hezkuntza prozesua edo bere aniztasuna eta seme-alabekin ematen diren sozializazio prozesuak analizatuko ditugu, bestalde, familia eskuhartzean erabiltzen diren tresnak eta prozedurak ezagutuko ditugu, eta azkenik, familien testuinguru anitzei zuzentzen zaizkien hezkuntza eskuhartzeko programak, gidak, teoriak eta estrategiak ezagutuko ditugu. Eduki teoriko praktikoei dagokienez, 5 bloke ikusiko ditugu eta hauexek izango dira. Lehenengo blokea, familia orientazioari buruz jardungo dugu, hau da, zein dan familiaren kontzeptua, Euskadiko familia politika zein den, familiako esku hartze motak, eta baita gizarte hezitzailearen papera zein den. 2. blokean, familia hobeto ezagutzeko marko teorikoak arakatuko ditugu. 3. blokean, elkarrekintza prozesuak aztertuko ditugu familian. Hau da, ze hezkuntza estilo ematen den, bitartekaritza familian, komunikazioa, familiako klima, disiplina, erantzunkizun partekatua familian, eta abar. 4. blokeari dagokionez, lehenengo eta 2. mailako programak aztertuko ditugu. Bereziki gurasoentzako prestakuntzari zuzendutako programak izango dira hauek. Eta azkenengo blokean, 5. familia zaintzeko programak aztertuko ditugu. Metodologiari dagokionez, 3 modutan emango da ikasgai hau. Batetik, klase magistralak egongo dira, bestetik, gelako praktikak eta 3. mintegiak. Klase magistraletan funtsezko edukinak azalduko ditut, bestalde, gelako praktiken bidez, edo banakako dosierren bidez, zuek lana biltzen jungo zarete, edo ikusten dugunak gelan eta baita gelazkanpoko irakurketak bertan bilduko dituzue, eta mintegiei dagokionez, eztabaida kritiko batzuk izango ditugu gelan bertan, batzutan kanpotik ere etorriko zaizkigu elkarteak. Ebaluazio sistemari dagokionez, 3 atal ditu ikasgai honek, gainditu beharrekoak. Batetik, test motako proba bat, 140 balio duena, bestetik, banakako dosierra, 140 balio duena, eta dilaneko moduloko lana, 120 da bere balioa. Eta atal bakoitza gainditu behar da. Ohiko deialdira bazatoz, 180 asistentzia eskatzen dut, gehi bukaerako testa, banakako dosierra eta dilana. Eta azken ebaluaketarako aukera beti dago, ebaluaketa jarraian parte hartu ala ez. Horretarako, ikasgaia hasi eta 9. aste bitartean, idatzi bat aurkeztuko zaio irakasleari. Ebaluaketa jarraian parte hartzeari uko eginez. Eta egoera berezian zauden ikaslea bazara,
dekanotzan justifikatu behar duzu 43. artikuluaren arabera. Eta egoera berezian egonezkero, azken azterketa izango duzu, test motako proba kombinatua izango da, 10 puntukoa, eta bibliografian agertzen da zeintzuk gaiei buruz izango da azterketa hori. Eta deialdiari uko egitea, Gobernu Kontseiluko 2016 abenduaren 15 akorduaren araberakoa da. Ebaluazio sistemari dagokionez, ezohiko deialdian, ohiko deialdia gainditu ez duen ikasleak, ezohiko deialdiko ebaluaketan parte hartzeko eskubidea du. Ebaluaketa jarraian parte hartu izan, ala ez. Eta ezohiko ebaluaketan soilik azken proba egingo da. Bibliografiari dagokionez, egela erabiliko dugu etengabe, bai lanak altxatzeko ere bai, eta horrela izango da pixka bat ikasgai hau, eta zuengandik agurtzen naiz. Gero arte.